Itziar, 11 bat alderdia zuk ere utzi egin duzu, zein izan da erabaki honen arrazoi nagusienetarikoa? Hombre, egia esan nahiko gogorra izan dela, ni badakit batzuk ez didatela ulertuko hartu dudan erabakia, buelta asko eman ditut, hausnarketa nahiko sakona egin dugu, baina ikusi dugu ni beste gauza bat espero nun, orain arte EAJ-ko ekikideekin egin dugun lana, eta uste nun, berdin jarrituko dugula, baina badirudi besteko ditutela nahi, nik uste hemen Ibarran adibidez alderdi politiko asko daudela, eta garaia dela batetzeko botoak eta ez akabanatzeko. Beraz, esan daiteke 11 bat sortu zenean EAJ-rekin koalizio egiteko asmori aurrik utzita zenukatela edo... Bai, nik uste hasieran asmoa izala, koalizio bat lortzea edo behintzat, harremanetan jarraitzea. Eta ikusi da, hemen Ibarran adibidez, legislatura honetan, horrela egia lanen. Eta horre egon dia, ez dakit negoziazioak edo politikan ez sartuko, azkenean ez dia akorde batea hilatu, koalizioa ez da lortu, eta esan dute beste bere alderdetik jungo hiela, eta ni ez nago prest. Esan behar da ere, orain Ibarran EAJ-ko zerrendetan aterako zarela, nolatan EAJ-an agian 11 batekin harreman handiena edo antzekotasun edo parekotasun handiena duen alderdi politikoa delako? Bai, eta leheno komentatu dizuna, egoen arte batea egin dugu lana, legislatura honetan nahiko gure gora berak euki ditugu, baina ideiaen aldetik eta ikusten nahiko parekatua dela orduan, horregatik erabaki dut. Aukera euki dut eta ondo iruditzen zait, eta gero ikusiko eta gainez, esatizute, hemen Ibarran nahiko alderdi badaudela, eta nire esmoa da Ibarran aldea lan egitea, eta hori ez da espero dena. Proiektu eta alderdi berri baten aurran zaude, gogotsu eta ilusionaturik aurkitzen altzara? Urduri, gogotsu eta ikusiko duzu gertatzen da. Esatizute, erabakia gogorra izan da, ni badakin ere burua batzuk esango dute, sartu dela area, ez dakit, ez diate lortuko, baina gogotsu bai. Zu betzat, aipatu diguzu, Ibarraren alde lan egiteko prest daudela. Bai, ni bertarra naiz, Ibarran jaio nintzen, eta nik uste, Ibarran berezi dula. Beti gauza berazaten dugu, baina egia da Ibarraren alde begiratu behar dugu, nik ez da begiratzen sigla politikoak edo, baizik eta Ibarra. Nire herria da, eta zer egiten dugu.